diada egun honek 11 gauza dakartza eta guk geu ere bertatik bertara zuzenean eskaintzen ari gatzaizkizuet. Expresseu-vos i sobretot vivim-la amb l'esperança d'un futur millor. Catalunya és un poble divers, plural, que ens agrada aquesta diversitat, que l'estimem, que no importa la llengua que es parli. Avui és la Diada Nacional i és la Diada de tot el país i tothom amb les opcions que estigui, amb el que cregui. Kataluniako Diadaren egunean segitzen dugu, lore eskaintzak egiten segitzen dute hainbat eragile eta ordezkari politikok, eta horien artean Junts Pelsiko Marta Pascalek adierazi berri du gaurkoa katalanen historiara pasako den Diada eguna dela. Les urnes són per tothom, pels que volen una Catalunya independent i pels que legítimament volen continuar formant part d'Espanya. Les urnes uneixen, no divideixen, perquè a les urnes hi cap tothom. Demokraziaren aldarrikapena egin du egunotan Esquerra Republicana de Cataluñako alderdiak, eta hemen dugu Gabriel Rufián. Bon dia, Gabriel. Bon dia. Estem a pocs dies del referèndum. Com estàs vivint aquesta diada? Bueno, a veure, és una diada especial, és una diada extraordinària, que vol és anunciar en definitiva el que ve el pròxim 1 d'octubre, que és un dia també extraordinari que culmina un procés també molt llarg i en el que es decidirà que ha de ser Catalunya, s'ha de ser una república independent o si ha de continuar sent una comunitat autònoma. Euskal Herriko ordezkaritza zabala Kataluniako diadan, bertan parte hartu dute EH Bilduko Arnaldo Otegi, Maialen Iriarte eta Patxi Zabalerak, eta bertzalde Andoni Ortuzarrek Artur Mas lagundu du PDKten lore eskaintza. Euskal Herria Bilduk erabateko eman dio galdeketa deialdiari, baina ere gehiago presentzia bera ere nabarmendu nahi izan duzue. Bai, nabarmendu nahi izan dugu, zuk esan duzun bezala diada historiko bat dela, eta bat egin nahi izan dugu, oraingo honetan Kataluniako gobernuak zabaldu duen aldarrikapenarekin, ezta? Askatasuna eta giza eskubideak. Kataluniako mugimendu independentistaren indargunea izan da herriko jendea, eta hemen dugu Jordi Sánchez, ANC Biltzar Nacional Catalaneko presidentea. Bon dia, Jordi Sánchez. Molt bon dia. Som a pocs dies del referèndum. Com està vivint aquesta diada? Amb molta il·lusió, crec que és la millor de les diades. Sortim al carrer havent estat convocats a les urnes i crec que aquest és el desig de molta gent en aquests últims anys. Estem contents, tenim una llei que ens empara, tenim una convocatòria que mobilitzarà centenars de milers, milions de persones i finalment podrem exercitar el dret a l'autodeterminació. Uko egiten diot ideia hau onartzeari. Jadanik ezinezkoa dela ezer egitea, beti dago elkarrizketarako astia. Elkarrizketa berezko zaio politikari eta 7 urte eta gero Espainiako gobernuari dagokio elkarrizketa politikoa bideratzea eta irtenbide politiko bat eskaintzea. Uste dut gaurko egunez, askatasuna eta giza eskubideak indar gehiago hartu dutela Espainiako estatutik etorritako irain, etorritako mehatxu eta etorritako beldurraren kanpainaren aurrean. Hori dela eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela herritar guztiei, euskal herritar guztiei esatea, ez dela egia, ez ezatela beldurrik izan. Eta egingo dela, eta euskal herritarrak hemen egongo garela babesten, Europako herri asko babesten ari diralako hau. Eta zer da hau? Hau da Kataluniako parlamentuak hartutako erabakimen bat, herriari Kataluniako emakume eta gizonei hitza eta erabakia emateko, beraien esku uzteko. Eta hori baina ariketa demokratikoagorik ez dago. Txutxi Ariz Navarretarekin, independentista sareko kidearekin gaude hemen, aurtengoa diada berezia dela diote denek, Euskal Herrian ikusiko dugu antzeko egoerarik? Bueno, alde batetik diada oso berezia, historikoa, bai, benetan historikoa da. Baina diada guztietan urratsak eman dira. Diada azken 6-7 urteotan, diada guztietan urraz berriak eman dira, eta gaurkoan egundokoa, nahiko urraz definitiboa, eta zentzu horretan historikoa da benetan. Euskal Herrian ezinbestez ikusi behar dugu nelako egun bat, bestela galduta gaude. Ezinbestez prozesua zabaldu behar dugu. Lizarra garrarazitik ona denpora pila galdu egin dugu, eta errepikatzen dut, galdu egin dugu. Hemen dago Katalunia, hemen prozesu oso eredugarria dago, prozesu guztiz popularra, soziala, demokratikoa, horretarako herri bat martxan jarri behar da. Hemen funtzionatu du sinbiosi batek, herria, eragile politikoak, instituzioak, baina guzti hori martxan jartzeko klabe herrian dago, eta benetan
gehiengo sozial independentista bat martxan, piztu behar dugu Euskal Herrian, martxan jarri behar dugu, eta horrek ekarriko du beste guztia, horrek mogituko ditu alderdiak, horrek behartuko ditu alderdiak ere oinarrizko estrategia bat adostera, eta baita ere hor bidai horri bat definitzera, eta benetan Euskal prozesua martxan jartzeko ordua da. Os pido prudencia, paciencia, calma, serenidad. Vienen días en los que algunos no van a aceptar los resultados democráticos ni van a aceptar, desde luego, la actuación de las leyes democráticas, de los jueces, de los fiscales. ¿Saben por qué? Porque no son demócratas. El que no respeta la ley democrática no es un demócrata. El que respeta la ley democrática es un demócrata. Así que como en los próximos días seguro que algunos provocan, seguro que algunos increpan, seguro que algunos, como ya hemos vivido, pues intentan insultar, agredir, en definitiva, generar follón, os pido más paciencia que nunca, os pido más serenidad que nunca, más convicción que nunca, mirando al futuro. Esto que estamos viviendo, como todo en la vida, todo llega y todo pasa. Y pasará. Y veremos de aquí a unos años que todo este golpe separatista, todo este auge del nacionalismo y del populismo será, en definitiva, un sarampión que pasó. Pero para eso hace falta tomar las decisiones correctas, hace falta tener un proyecto de futuro y en estos momentos Ciudadanos es el partido que representa seguramente mejor a esa Cataluña constitucionalista, a esa Cataluña civil, a esa Cataluña de todos y por eso os pido estos días especialmente a vosotros, compañeros, que deis la cara, pero que lo hagáis como siempre, con dignidad, con valores y defendiendo a Cataluña. ¡Visca Cataluña y visca España! El 1 de octubre ahora ya está en manos de la gente. Estamos en el sprint final. Creo que este 11 de septiembre, esta diada catalana, es el preámbulo del éxito. Es la fiesta de todos, en un país de todos, en una señera de todos, en un himno que es de todos. Euskal Herria, Katalunia, historikoki, bi herrien arteko harremana oso estua izan da, hala eta guztiz ere aurtengo diada oso berezia da, erreferendumaren atarian, horren baitan ere, bakoitzak posizio bat edo beste, badu erreferendumaren baitan, eta, kritikarik ere ez da falta, Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusten du erdibiderik, ala erreferenduma izango da, Kataluniaren bidea. Erdibide on bat eta justu bat bilatzeko beharrezkoa da referenduma. Hori izan baita Kataluniako erakundeek erabaki dutena, eta hori errespetatu behar da. Guretzat funtsezkoa da, 3 zutabetan oinarrituko zen ateraldi bat edo soluzio bat Katalunientzako. Bat, Katalunia nazio bat da eta eskubide politikoa ditu. 2, Kataluniako herriak bere eskubidea du, bere etorkizuna erabakitzeko. Eta 3, Kataluniako erakundeek ere eskubidea dute bere herriari deialdi bat egitera, bozkatzeko bere etorkizuna definitzeko. Eta 3 zutabe horretan baldin badago soluzioa ona izango da. Kanpotik ikusten dana ez da bidezkoa. Orain arte Madrilek eman duen soluzioa edo posizioa oso ezkorra izan da, eta hortik ez da etorriko soluzio bat. Historikoak bizitzen ari gara eta une historiko hauetan gainera jendartearen erantzunare halakoxea ari da izaten. Kataluniako elkarteen azoka dago gaur Lluís Companys pasealekuan eta mandugu Jordi Cuixart, Òmnium Culturaleko presidentea. Bon dia, Jordi. Estem a les portes ja del referèndum de l'1 d'octubre. Com estàs visquent aquest dia? Bé, d'una manera molt tranquil·la, però al mateix temps amb molta emoció, perquè sabem que l'11 de setembre d'aquest any és especial. Els catalans i les catalanes estem decidits d'una manera ferma a acabar aquest procés d'autodeterminació que vam començar la setmana passada al Parlament de Catalunya amb l'aprovació de la llei del referèndum i, per tant, tots som ben conscients que l'èxit d'aquesta manifestació d'avui, que és un èxit segur, compartit, que no se'l pot fer seu ningú, no és un èxit
de cap partit polític, és un èxit del conjunt de la societat catalana, és també l'avantsala del que serà l'1 d'octubre, aquesta festa que serà de la democràcia, on els catalans i les catalanes podrem votar en aquest referèndum d'autodeterminació d'una vegada per totes, que crec que ja ens ho mereixem. Prozesak parametro berri batzu jarri ditu. 21. mende honetan, guztiz parametro berriak, referentzia berriak, olako independentista prozesu bati begira. Oraingoan, herriak hartu du protagonismo osoa, herriaren indarra, herri katalana dagoatzean, eta hor esan dudan simbiosia, ezta? Alderdiak hartu zuten bere konpromisoa, konpromiso hori instituzioetara eraman zuten, da egin dute bere papela, bete du bere papela generalitateak, bete du bere papela parlamentak, eta orain, berriro, estatuaren erasoen aurrean, herria dago jartzen da, berriro aurrean, eta datorren urriaren bateko referenduna, herriak eramango du aurrera, herria lortuko du aurrera eramatea. Eta Espainiar estatua parametro zaharretan dago. Espainiar estatuak klabe zaharretan pentsatzen du, hemengo instituzioak erasotuz, hemengo lidergo politikoa eta ondatuz, inkluso kartzelan sartuz, deshabilitatuz, eta dalako neurriak hartuz, paralizatzen dela prozesu bat, baina ez, prozesuetan klabe herrian dago, eta orduan hori egiten badute ere nola geldituko dute herria. Hemen dugu David Fernández, Arratsaldeon, bona tarda. Bueno, avui és un dia especial, una diada especial, estem a 3 setmanes escasses del referèndum, com ho estàs vivint? Bueno, jo crec que com tothom, no? Amb determinació, amb coratge i òbviament amb moltíssima il·lusió. El dia que toca sortir al carrer sempre és un dia que desborda els carrers per fora i desborda qualsevol per dins, i és un dia també fins i tot de reflexió i de silenci i de reafirmar-se, d'autodeterminar-se un cop més en quin és el motiu perquè estem aquí. Avui és veritat que després de les darreres 40 dies de l'esquerra independentista, molt diferent, perquè fa 4 dies que el Parlament de Catalunya acaba de convocar un referèndum d'autodeterminació, la llei de referèndum. Herritarren esku beti dago, ez? Alderdiak eta agintariak eta beste eragile politikoak mugitzea, baina ez dakigu oso ondo txispazua nun egongo dan, ez? Katalunian ematen du eragile sozialak mugitu direla, baina baita ere nolabait agenda politikoak ere lagundu egin du, ez? Hor estatutaren onarpenaren ondorengo ukazio guztia etorri izan Madriletik, gero, prozesu oso bat izan da.